Arratsalde on guztiori. Hasi egingo dugu azaroko ohiko osoko bilkura. Ebazpen zatia, parte resolutoria, lehenengo puntua, 2025eko urriaren 30eko eta azaroaren 7ko osoko bilkuren bideoakten onespena. Hala badagokio. Aprobación, si procede, de las videoactas de las sesiones plenarias del 30 de octubre y 7 de noviembre de 2025. Zer esateko baldin badago? Hala, inork ez duenez ezer esateko, onartutzat ematen dira bi aktak. Bigarren puntua, 7477/2025 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko Informazio Batzordearen irizpena Galdakaoko Udalaren eta Usansoloko Udalaren arteko lankidetza hitzarmena aldatzea, Usansoloko Udalaren eskumeneko zerbitzu publikoak kudeatzeko. Expediente 7477/2025, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior. Modificación del convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Galdakao y el Ayuntamiento de Usansolo al objeto de gestionar los servicios públicos competencia del Ayuntamiento de Usansolo. Alberto Ealo Ogasun zinegotziak azalpenak emango ditu. Bai, arratsalde on denoi. Usansoloko udalaren eta Galdakaoko udalaren arteko 2025erako lankidetza hitzarmenaren aldaketa onartzea proposatzen da. Adenda 2025. Usansolorako oraindik egiten diren lanetan parte hartzen duten Galdakaoko udaleko langileen kostua likidatzeko Usansoloko udalari bidali zitzaion hasierako proposamenetik doikuntza txiki bat egin da. Izan ere, Usansoloko udalean langile berriak sartu diren heinean gure langileen parte hartzea murrizten joan da. Zehazki, hauek izan dira egindako doikuntzak: idazkariena, aparejador bat, gizarte langile bat eta arkitektoa. Hau da, hasierako zenbatespenetik eta doikuntza horien ondoren, bi udalerriek erabaki dute Galdakaoko udaleko langileen parte hartzea Usansoloko udalerako egiten diren lanengatik 771.446,75 eurotan baloratzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alberto. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo herria, Alderdi Sozialista, EAJ, EH Bildu. Ba, orduan bozketara. Bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo herria alde, PSE abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz, proposamena onartzen da. Hirugarren puntua, 4592/2024 espedientea, Lurraldeko Informazio Batzordearen irizpena. Galdakaoko etxebizitza eta bizitegi eraikinetan irisgarritasuna eta energia eraginkortasuna hobetzeko eta energia iturri berriztagarriak instalatzeko lanetarako diru-laguntzak emateko oinarri arautzaile orokorrak aldatzeko. Expediente 4592/2024, dictamen de la Comisión Informativa de Territorio para la modificación de las bases reguladoras generales para la concesión de ayudas económicas para obras de accesibilidad, eficiencia energética e instalación de energía renovable de viviendas y edificios residenciales de Galdakao. Asier Eguiraun zinegotziak, azalpenak emango ditu. Arratsalde on guztioi. Gaurkoan dakargun puntu honek irisgarritasuna eta energia eraginkortasuna hobetzeko zein energia iturri berriztagarriak instalatzeko lanetarako diru laguntzak emateko oinarri arautzaile orokorrak aldatzeko helburua du. Oso garrantzitsua den tresna bat hobetzen, argitzen eta eraginkorrago egiten ari gara. Izan ere, 2025eko deialdian izapidetu diren espedienteek erakutsi digute zer dagoen ondo, zer hobetu daitekeen eta zer ez den nahikoa argi gelditzen. Diru laguntzak gardenagoak, justuagoak eta erabiltzaileentzako ulergarriagoak bihurtu nahi ditugu. Aldaketa hauek bat datoz gure diru laguntzen plan estrategikoarekin. Galdakao jasangarriagoa, irisgarriagoa eta bizi kalitate handiagokoa egitea helburuen artean duen plan estrategikoarekin hain zuzen ere. Horregatik gaur udalbatza honi eskatzen diogu aldaketa hauek babestea eta hasierako onarpena egiteko oniritzia ematea. Eskerrik asko. Bueno, oinarri hauek emendakin batzuk jaso dituzte Alderdi Sozialistaren aldetik eta nahi baduzue, irakurri emendakin horiek. Vale, arratsalde on, eskerrik asko. Bueno, más que leerlas, voy a hacer un resumen de las dos enmiendas, ¿vale? Son dos. La enmienda número 1 lo que solicita es que en los elementos, en las subvenciones relacionadas con los elementos privados o privativos, tanto en la línea 1 como en la línea 2 como en la línea 3, donde se indica que la cuantía máxima de la ayuda o de la devolución es de 3.000 euros, pues se cambie esos 3.000 euros por 5.000 euros. Y en la enmienda 2, donde relacionada con trabajos realizados en elementos comunes, lo que se solicita en esta enmienda es que ahí donde ponga que el límite es de 8.000 euros, se modifique esos 8.000 euros por 12.000 euros. Y la justificación de ambas enmiendas es que se alinean con las modificaciones propuestas por el gobierno local destinadas a incrementar la cuantía de las ayudas concedidas y hacer dichas ayudas más atractivas para la ciudadanía. Eskerrik asko, Victor. Eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Sí, bueno, nosotros esta cuestión nos parece muy, muy importante porque al final, la cuestión de la rehabilitación, tanto en términos de accesibilidad como de eficiencia energética de los edificios, es uno de los retos mayúsculos que hay que afrontar desde la política municipal, pero también autonómica, incluso estatal, porque tenemos un parque de viviendas que, como es lógico, se va haciendo cada vez mayor y determinados elementos de accesibilidad, de eficiencia energética, de fuentes de energía renovables que a día de hoy son imprescindibles de tener en cuenta, que en su momento cuando se hicieron esas construcciones eran cuestiones en muchos casos bastante secundarias. Entonces entendemos que estas subvenciones tienen un doble objetivo, un doble sentido. Por un lado, en términos o desde el punto de vista social, es una ayuda para personas vulnerables, para personas mayores, para personas movilidad reducida, para ayudarles, en este caso económicamente, a que sus hogares tengan una mayor accesibilidad, un mayor confort térmico, también incluso en esa lucha contra la pobreza energética. Por tanto, entendemos que son ayudas que tienen esa perspectiva social de mejorar la calidad de vida de gente que necesita rehabilitar o reformar sus hogares. Y por otro lado, el otro objetivo, el otro sentido que le vemos a estas ayudas tiene que ver con lo ecológico o con lo ambiental, ¿no? Es decir, apostando por actuaciones que mejoren la eficiencia energética, por actuaciones que permitan implementar soluciones de energías limpias, contribuimos a reducir la huella de carbono de nuestro municipio, a mejorar la calidad del aire y por eso, nosotros vemos con muy buenos ojos la existencia de estas ayudas por ese doble motivo y, de hecho, lo vemos con tan buenos ojos que fue una enmienda socialista a los presupuestos de hace 2 años la que dio lugar a que se crease estas líneas de ayudas económicas. Respecto a las modificaciones que se proponen, nosotros que sobre la base de la experiencia y de lo que ya se conoce y de lo que se ha podido percibir o detectar desde los servicios técnicos o desde la responsabilidad política de estas subvenciones, se realicen modificaciones para hacerlas más atractivas o que tengan un mayor impacto en la ciudadanía, nos parece una buena noticia. Entonces, lo que sea trabajar por mejorar lo que ya existe nos parece positivo y también nos parece que desde el punto de vista político, la gestión que se ha hecho de estas modificaciones, que citando no solo en esta última comisión de territorio, sino también en anteriores o en previas No sé qué está pasando. Vale. Ya. Decía que la gestión que se ha hecho, ¿no?, dándonos explicaciones en distintas comisiones de territorio previas a este pleno y dándonos también un cierto margen para analizar o para valorar esas modificaciones, nosotros también lo queremos poner en valor porque es una forma de que entre diferentes grupos políticos podamos contribuir a mejorar esta línea de actuación. Nosotros las dos enmiendas que hemos propuesto y que las he resumido en la intervención anterior, entendemos que se alinean con los objetivos de las modificaciones que propone el equipo de gobierno, es decir, que sean más atractivas para la ciudadanía y que aquellas personas que se vean beneficiadas de estas ayudas pues puedan tener un impacto mayor, ¿no? Entonces, nos parece que es coherente con lo que propone el equipo de gobierno, porque una de las modificaciones que se proponen es, en los distintos tramos del IPREM, aumentar el porcentaje de la obra subvencionable, y nosotros lo que proponemos es que, en coherencia con eso, la cuantía máxima que las personas puedan percibir a través de esas ayudas también se aumente, ¿no? Como decíamos, para conseguir que esas ayudas sean, pues, más atractivas y tengan un mayor impacto entre la ciudadanía. Y lo último que queríamos decir en esta intervención es una reflexión que, bueno, nos parece importante también dejar sobre la mesa. No hemos querido, esto que vamos a decir ahora, no lo hemos querido registrar como enmienda porque es un tema que ya se ha debatido en las ayudas también al alquiler para personas jóvenes, en las ayudas al comercio, en ayudas anteriores, en la última vez que se debatió esto, estas ayudas también en pleno, y no queríamos registrarlo como enmiendas porque sabíamos que no iba a salir y tampoco era nuestro objetivo un choque con el gobierno o una discusión que no tuviese, pues, ningún recorrido práctico. Pero es la cuestión de poder valorar, aunque sea futuro, para próximas convocatorias o para próximas modificaciones, anticipar, si no todo, una parte de las ayudas, sobre todo porque, como decíamos al principio, estas ayudas tienen un carácter social o una perspectiva social muy importante para gente que quizá exclusivamente con sus propios medios no puede costearse actuaciones que son muy importantes para accesibilidad, para confort térmico, para hacer frente a la pobreza energética. Y claro, evidentemente a todo el mundo le viene bien una ayuda económica posteriori, pero hay personas, precisamente las personas económicamente más vulnerables, que precisamente la dificultad la tienen en adelantar ese dinero, no tienen esa capacidad económica de poder permitirse adelantar ciertas cantidades de dinero. Entonces, nosotros somos conscientes de que a nivel administrativo, burocrático, es complejo. También sabemos que creo que políticamente todos tenemos una visión parecida en este aspecto. Por eso queríamos dejar la reflexión de que quizá a futuro, en posteriores modificaciones, si las hubiera, o en posteriores convocatorias, pues se pudiésemos ir reflexionando, pensando en cómo poder articular, pues, esta posibilidad, ¿no? O incluso, aunque no sea para toda la población, sino para los tramos de IPREM más bajos, para las rentas más bajas, para las rentas que no lleguen a un determinado umbral, aunque solo sea a ese grupo reducido de personas, poder establecer una especie de canal o una fórmula que sí que se les permita a esas personas con una situación socioeconómica, pues, más vulnerable, poderles adelantar, aunque sea una parte de la inversión necesaria para hacer las actuaciones que son subvencionables, para facilitar que las personas con rentas más bajas, pues, vean atractivas o se sientan estimuladas a solicitar este tipo de subvenciones que al final el destinatario el destinatario objetivo de estas subvenciones es sobre todo las personas que económicamente más dificultades tienen para llevar a cabo determinadas actuaciones en sus casas. Entonces, bueno, lo dejamos como reflexión o como una esperanza de línea de trabajo de cara al futuro. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea, bai. Arrasti on danori. Bueno, desde EAJ-PNV Galdakao queremos en primer lugar dejar clara nuestra postura. En ese sentido, pues nosotros estamos a favor de cualquier medida que suponga una mejora real en la calidad de vida de nuestras vecinas y vecinos, y especialmente en lo que respecta a la accesibilidad y la eficiencia energética. Son pilares fundamentales para un Galdakao más cómodo, sano e inclusivo. Sin embargo, como principal grupo de la oposición, nuestra responsabilidad es analizar si las propuestas de este equipo de gobierno son lo suficientemente ambiciosas y efectivas para responder a las necesidades reales y estructurales de nuestro municipio. Y en este caso, la modificación que se nos presenta, si bien necesaria, vuelve a pecar de la falta de ambición y de visión a largo plazo que caracteriza esta política de vivienda. No se trata de estar en contra de la medida, sino de exigir que se haga bien y que no sea solo un parche, una medida puntual que no resuelve el problema de raíz. Estas ayudas, por lo tanto, son bienvenidas, pero el problema de la vivienda en Galdakao requiere una política estructural, no solo medidas coyunturales y aisladas. Y el Gobierno municipal sigue sin abordar de manera integral la falta de vivienda suficiente y accesible en todo el municipio. A la vista de las necesidades de nuestro parque de viviendas, muchas de ellas envejecidas, la cuantía global destinada y los límites por vivienda o comunidad se antojan insuficientes para acometer las reformas integrales que muchos edificios requieren, especialmente en eficiencia energética, donde las inversiones son cuantiosas. Si realmente queremos un impacto significativo, debemos ser más generosos en la dotación presupuestaria y los porcentajes de subvención, quizá aprovechando mejor los fondos supramunicipales. El Gobierno vasco y la Diputación Foral de Vizcaya ya disponen de líneas de ayuda permanentes y robustas para estos fines, muchas de ellas financiadas con fondos Next Generation. Y las ayudas municipales deberían de ser un complemento real, ágil y de fácil acceso que no duplique trámites ni genere confusión, sino que maximice los recursos disponibles para la ciudadanía. En este sentido, deberemos de asegurar una coordinación institucional efectiva y que nuestros vecinos y vecinas puedan acceder a todas ellas sin barreras burocráticas. Hemos observado, y no es la primera vez, problemas en la gestión y ejecución de las ayudas, la lentitud en la tramitación. Las solicitudes se esperaban para abril y se activaron en junio de 2025. Demuestra una falta de previsión y agilidad. Los vecinos y comunidades necesitan certidumbre y rapidez en la respuesta para poder planificar y ejecutar sus obras. Si bien las bases son generales, desde EAJ-PNV siempre hemos abogado también por un enfoque especial en los barrios. Y además, las ayudas deben de ser accesibles para todos los perfiles socioeconómicos, garantizando que nadie se quede atrás por falta de recursos iniciales para la inversión o por desconocimiento de los trámites. Euskal Herria Bildu. Bai. Argi eta garbi. Ulertuta eta, bueno, azalpenak eman baino lehenago apur bat erantzun, hemen entzundakoari, danok gaude ados, esandako eta jarritako oinarriekin, badirudi adostasun batera heldu gaitezkela, baina, Victorreri entzun diodan bezala, honek ez da, hau ez da gaur bertan mahai gainean jarri dugun gauza bat. Hau ez da hona ekarri dugula eta ez dala inongo batzordetik pasatu eta ez dala ezer egin honetara heltzeko. Eta batzordeetan hartu diren ideia guztiak saiatu gara isladatzen egin diren aldaketetan. Orduan, argi dago, egon gaitezke ados, orokorrak izan arren, oinarri hauek agian egin daitekela indarra tokiren batean. Baina hemen ondo dago esatea, baino gaur baino lehenago aukerak izan ditugu hau lantzeko, ekartzeko, ekarpenak egiteko, eta etorriko agian horrek gauzak hartuta etorriko ziren. Emendakin bat emendakin bat dago mahai gainean eta emendakin horri ere erantzungo diogu, eta agian emendakin horri esango diogu ados gaudela emendakinarekin eta onartzen ditugula emendakinean jartzen dituen gauzak. Oin, kritikarekin gelditzen naiz eta, ekarpen horiek seguruenik ere orain hemendik aurrera, jende aurrean egoteko denboran egiten baldin badira, batzuk onargarriak izan daitezke. Hori esanda, eta ez balitz, eta ez litzatekeela beharrezkoa izan beharko, ze gauza batzuk onartuko genituzkeen, nik uste dut, galdakostarrei Eusko Jaurlaritzak eta aldundiak ematen dizkien edo eman ahal dizkien diru laguntzetaz aparte, Next Generation horietaz aparte, hauek nahiko osagarriak direla. Eta gainera, komunitatei edo erkidegoei ematen zaizkien diru laguntzetatik aparte, komunitatei eta erkidegoei ematen zaizkienak, gero norbanakoek ere eskatu ditzakete norbanakoen diru laguntzak, beti ere beraien diru sarrerak bosgarren edo ipremaren barruan sartzen, bosgarren ipremaren barruan sartzen baldin badira. Hori horrela izaten delako. Beraz, izango lituzkete Eusko Jaurlaritzak ematen dituztenak, aldundiak ematen badia aldundiak ematen dizkienak, Galdakoko udalak ematen dizkienak erkidego bezala, eta gero behar dutenei edo, maila horretan sartzen direnei diru laguntza pertsonalak. Baina hau esanda, hitzartze honetan aldaketak modu oso laburrean eta ulerterrazean azaldu edo azaltzen saiatuko naiz. Oinarrietan argi jasoko da diru laguntzak dagoeneko amaituta dauden obretarako izango direla. Eta dokumentazio guztia eskabidearekin batera entregatu beharko dela. Honek prozedura sinplifikatzen du eta herritarrentzat izapideak arinagoak eta gardenagoak bihurtzen ditu. Aspektu horretan esan beharra dago, Victorrek esan duenarekin eta momenturen batean noizbait diru hori aurreratzea, baldintza batzuekin izango bagenu, saiatuko ginatekeela hori ere esploratzen. Baina momentuz, beste hainbatetan esan den bezala, ezinezkoa da hori horrela egitea. Baliabide ekonomikoen atalean, 2024ko diru partidari erreferentzia egiten zaion esaldia ezabatu nahi dugu, partida konkretu bati egiten zaiolako, eta hemendik aurrera laguntzen diru partida urtero udal aurrekontuan zehaztuko dela adierazten dugu, eta partida deialdian jarriko da eta ez oinarri orokorretan. Energia berriztagarrien kasuan, azken fakturaren 5%eko itzulera mantentzen da, diru sarrerak kontuan hartu gabe, trantsizio energetikoa orokorrean bultzatu nahi dugulako. Diru laguntzak ipren tarteen arabera progresiboki emango dira, eta norbanakoei ematen zaizkien diru laguntzak ez dira unibertsalak izango. Behar handienera egokituko dira. Orduan, diru sarrerak iprema 2,5 baino gutxiago dutenei 90%eko, diru laguntza emango zaie. 2,5 eta 3,5 artean 70%koa. 3,5 eta 4,5aren ipremaren artean 50%koa. 4,5 eta bostaren artean 30%koa eta bostetik gora ez da diru laguntzarik emango. Baliabide gutxien dutenek jasoko dute laguntzarik handiena. Laguntzen kalkulua faktura errealetan oinarrituko da eta portzentajeen arteko kontraesanak ezabatu egin dira, segurtasun juridikoa bermatzeko. Eta hemen jarri dugunez, 90% emango zaiola, emendakinei dagokionez, gure posizioa argia da. Onartuko genuke edo onartzen dugu laguntza individualen gehienezkoa 3.000 eurotik 5.000 eurora igotzea. Neurria progresiboa eta behar gehien dutenei bideratua delako. Ez dugu babesten erkidegoetako obren muga 8.000 eurotik 12.000 eurora igotzea. Ez delako progresiboa eta ez duelako bereizten zeinek duen behar handiagoa kasu horietan. Bai, eta, bueno, hurrengo hitzartzera itxarongo dugu. Bai. Bigarren txanda, auzoak. Bai. Arratsalde on. Desde Auzoa vemos que estas ayudas están diseñadas para mejorar la calidad de vida de las vecinas y vecinos, aumentar la seguridad y accesibilidad de las viviendas, así como fomentar la sostenibilidad energética. El objetivo principal es apoyar a las personas, especialmente a quienes más lo necesitan, y promover un uso más eficiente y responsable de la energía. Respecto a las mejoras de accesibilidad en edificios, la instalación de ascensores o mejora de su recorrido para que el acceso desde la calle hasta cada vivienda sea completamente transitable y adecuar las puertas y pasos, garantizando que las personas con movilidad reducida puedan desplazarse sin barreras. Estas actuaciones son esenciales para garantizar la igualdad de acceso a todas las vecinas. Un edificio sin ascensor o con barreras arquitectónicas limita la autonomía de personas mayores, con discapacidad o con movilidad reducida. Aumentar la accesibilidad no solo mejora la calidad de vida, cumple con los principios de vivienda digna y accesible, así como la adaptación de baños, sustitución de bañeras por ducha, instalación de barreras de apoyo, asientos, mamparas y mejoras de paso, dirigido a personas con movilidad reducida o mayores de 65 años. Estas actuaciones reducen el riesgo de caídas y mejoran la autonomía en actividades básicas del día a día. Las adaptaciones permiten a las personas permanecer en su hogar con seguridad, evitando dependencias. Es una inversión en bienestar y prevención. En referencia a la eficiencia energética, tanto los elementos comunes, el aislamiento térmico del edificio, su envolvente y la mejora o sustitución de calderas comunitarias por otras más eficientes y menos contaminantes, ello hace reducir el consumo energético, disminuyendo las facturas de nuestras vecinas y vecinos, mejorando el confort térmico. Además, un edificio energéticamente eficiente genera menos emisiones, contribuyendo a los objetivos climáticos. Como los elementos privativos, la mejora del aislamiento térmico de la vivienda, ventanas, cristales, carpinterías, etcétera, como la sustitución de calderas o sistemas de calefacción y agua caliente por otros más eficientes. Estas mejoras reducen el gasto energético familiar, Aumentan el confort y disminuyen la dependencia de energías contaminantes. La inversión inicial se amortiza gracias al ahorro energético. En cuanto a las energías renovables, impulsarlas es fundamental para reducir la factura eléctrica y avanzar hacia la autosuficiencia energética, fomentando un modelo energético sostenible y moderno. Estas ayudas no solo son una inversión económica, sino una inversión social y ambiental, que permiten garantizar accesibilidad e igualdad de oportunidades, favorecer la autonomía de las personas mayores o con movilidad reducida, reducir consumos energéticos y costes a largo plazo, promover un modelo de vivienda sostenible, modernizar edificios y viviendas. Estas subvenciones responden a necesidades reales y actuales, mejoran la calidad de vida y contribuyen a un entorno más exclusivo y respetuoso con el medio ambiente, por lo que nuestro voto es sí. Ah, bueno, me adelanto. Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Vale. Vale, eskerrik asko. Bueno, por tratar el tema de las enmiendas, nosotros, como hemos explicado inicialmente, las dos enmiendas que hemos registrado lo hacíamos porque entendíamos que era coherente con ese espíritu con el que venían los cambios propuestos por el equipo de gobierno de aumentar los importes, las cuantías, hacerlas más atractivas, que tuvieran más impacto. Es cierto que, y no estamos de acuerdo con el señor Eguiraun, con que la primera enmienda está vinculada a ayudas relacionadas con, o que están condicionadas por la progresividad, mientras que la segunda enmienda no. Entonces podemos compartir ese criterio y vemos razonable que se priorice, aceptar la primera enmienda y no la segunda. Entonces, no sé cómo procederemos, pero si hace falta podemos retirar la segunda enmienda y mantener la primera, o si es el propio equipo de gobierno el que decide cuál integra y se vota todo junto. No sé cómo se procede, pero en cualquier caso estamos de acuerdo con incorporar la primera enmienda y la segunda no. Y dicho esto, el sentido de voto del Grupo Socialista va a ser favorable por las razones que he ido explicando en esta intervención y en la anterior. Y respecto a lo que he comentado en la intervención anterior, que el concejal ya ha respondido con relación al poder anticipar parte de los pagos, pues que sabemos que a día de hoy no es posible por diferentes factores, pero lo dejamos encima de la mesa como algo que se pueda trabajar desde el ámbito político, social, burocrático, administrativo, para que por lo menos se priorice a las personas con menos recursos a la hora de que se les pueda adelantar cierta cantidad de dinero y no tengan que esperar a acabar con todas las obras y toda la tramitación para recibirlo, por una cuestión de perspectiva social. Eskerrik asko. Eskerrik asko, EAJ. Bai, por nuestra parte, adelantar también que nuestro voto va a ser favorable, pero sí es verdad que, tal y como he dicho en la anterior intervención, sí vemos falta de visión estratégica del equipo de gobierno. En este sentido, desde EAJ-PNV proponemos tres cosas, ¿no? La primera, aumentar la dotación presupuestaria y revisar los topes de las ayudas para que sean realmente efectivas. En segundo lugar, sería interesante y conveniente impulsar un plan de comunicación que coordine las ayudas municipales con las del Gobierno vasco y otras instituciones, facilitando la vida a los solicitantes. Y, por último, implementar un seguimiento riguroso de la ejecución para garantizar que los fondos llegan a quien los necesita con la mayor celeridad posible. Esperamos que el equipo de gobierno tome nota de estas carencias y trabaje por una política de vivienda y rehabilitación integral en Galdakao. Eskerrik asko. EH Bildu. Bai, ahaztu baino lehenago. Ze gero ahazten naiz igual beste gero hasi naiteke beste gauza batez hitz egiten eta hiru puntu hauetan, iruditzen zait, argi gelditu da eman ditugun diru laguntzetan zenbat diru eman den, zenbat diru eman den eta zenbatekoa den diru hori, eta hemen batzorde guztietan onartu egin ditugu diru laguntza horiek eta kontua eramaten izan dugu. Urtean 300.000 euro zeuden jarrita diru laguntza horietarako, eta onartutako eskabide guztiek batera jarrita ere 100.000 eurora ez gara heldu. Beraz, handiagotzea partida oraindik beharrezkoa ez da ikusten. Bestalde, Eusko Jaurlaritzarekin egiten diren eta bateragarriak egiteko diru laguntzak, lehen, onartzen zen %60 izan behar izan zitekeela. subentzionatu edo diruz lagundu zitekeen gehiena, eta oraintxe bertan, 90%-ra igo ditugu diru laguntza horien bateragarritasuna, uste dugulako importantea dela esku hartze hauek egin ahal izatea eta ahalik eta gehien subentzionatzea eta aprobetxatzea diru laguntza guztiak bai Eusko Jaurlaritzak ematen dituenak eta bai Galdakaoko udalak ematen dituenak. Eta gero, segurtasun osoz esan diezazuket, edo esan diezazueket, baiezkoa edo ezezkoa ematen denean oso ondo begiratzen dutela Galdakaoko teknikariek eta jarraipen izugarria egiten diotela eskaerari eta egin den obraren bukaerari. Orduan, hiru puntu horietan eskertzen dizut benetan, gugan jartzea eta abisatzea gauza horietan egongo zaretela begiratzen, baina lasai egon zaitezkete oso ondo edo ondo egiten ari garelako lan hori. Orduan, amaitzeko, argi utzi nahi dut, gaur ekarri ditugun aldaketek ez dutela soilik testu juridiko bat hobetzen. Gure udalerriko laguntza sistemaren filosofia oso bat sendotzen dutela. Galdakaon edo horrela Galdakaon zein norabidetan mugituko den, zein politika publiko jasoko duten lehentasuna eta nola erantzuten digun herritarren beharrei argi geldituko dalako. Oinarri hauetan oso modu zehatzean islatzen da baliabiderik gutxien dituzten familiek jasoko dituztela diru laguntzarik handienak. Horrek zuzentasunez eta arduraz jokatzen dugula argi uzten du. Gainera oinarriak berrantolatuta herritarrek administrazioarekin duten harremana askoz errezagoa eta gardenagoa bihurtzen dugu. Dokumentazioa hasieratik jasotzea, faktura errealetan oinarritzea eta kontraesan juridikoak kentzea administrazio hurbilago eta efizienteagoa bihurtzen dutelako. Emendakinen inguruan ere koherentzia politikoa defendatzen dugu. 5.000 euroko muga berriak baliabide gutxien dituztenak babesten ditu. Beraz, onartzen dugu. 12.000 euroko proposamenak berriz ez du progresibitaterik eta ez dator bat gure ikuspegiarekin. Momentuz, mahai gainean jarri diren aldaketek izango duten eragina baloratu nahi dugu diru laguntza orokorrak handitu aurretik. Beraz, gaur aldaketa hauen hasierako onarpena babestea eta herritarren esku oinarri argiagoak, bidezkoagoak eta eraginkorragoak eskaintzeko bidean beste urrats bat ematea eskatzen dizuegu. Eskerrik asko. Asko, Asier. Orduan bozkatzera pasatuko gara, Alderdi Sozialistaren lehenengo emendakina txertatuta. Bale, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Bale. Denak alde, hortaz, proposamena onartzen da emendakina kontutan hartuz. Lehenengo emendakina kontutan hartuz. Laugarren puntua, aurreikusita geneukan laugarren puntua, bertan behera, geratuko da, komentatu zaizue lehenago uste dut, eta espero dugu datorren osoko bilkuran aztertzea. Beraz, bosgarren puntua, adierazpena Euskararen nazioarteko eguna dela eta. Declaración con motivo del Día Internacional del Euskera. Izaskun Barbariaseri emango diot hitza euskara zinegotziari. Bai, arratsalde on. Dakizuen bezala, abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna ospatzen da, eta pleno honetara ekarri dugu EAEko administrazio orokorrek, adostutako adierazpen instituzionala. Irakurri egingo dut. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hazi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasatu da. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizi garen mundu nahasi eta aldakor honek ordea zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten indargune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan izilak ekarri gaitu honaino eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiona da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorrak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakuts diezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Eztabaidara pasatuko gara, Auzoak. Bueno, guk bakarrik esan ados gaude eta gure botoa baietz da. UH, Alderdi Sozialista, ez, EH Bildu. Bai, nik, bueno, udal honek edo udal gobernu honek mozioa babestea, bueno, poztekoa da, ez? Azkenean guztion aldeko botoa jasotzea poztekoa da. Baina udal ordezkariok gure gain hartu beharko genituzkeen hiru ardatz estrategiko azpimarratu nahiko nituzke euskararen normalizazioan urrats sendoak egiteko. Lehenik, udal honetako ordezkari guztiok udal politiketan euskara erdigunean jartzea. Euskara ez da egun bakarreko kontua edo epa, barkatu, eh? Barkatu. Joder. Hori, udal honetako ordezkari guztiok udal politiketan euskara erdigunean jartzea. Euskara ez da egun bakarreko kontua edo sail jakin baten ardura isolatua. Izan ere, euskaraz gara nor, eta euskaldun euskarak egiten gaitu. Bigarrenik, hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea. Euskararen aldeko neurri eta planek jarraikotasuna behar dute eta udal honek horretan irmo jokatzen jarraituko du, udal gobernu honek behintzat. Eta hirugarrenik, euskarak behar duen jauzian dagokiguna egitea eta horretarako behar diren bitartekoak jartzea. Gobernu honek euskara eremu guztietan erabiltzeko baldintzak sortzen jarraituko du. Plangintza eguneratuekin, baliabide ekonomiko eta humano egokiekin eta euskararen alde lanean ari diren eragileekin elkarlanean. Hitzak ez dira nahikoa, ekintza zehatzak eta jarraikorrak behar dira euskarak aurrera egin dezan. Ez da nahiko adierazpen baten aldeko botoa ematea, zoritxarrez. Euskara erabiltzen ez bada egun bateko kontuarekin ez dugu euskara salbatuko. Beraz, animatzen zaituztet hurrengo plenoetan euskara behintzat gehiago ahoan erabiltzera, beste barik. Bigarren txandarik behar da. Ez, ez, ez. Bueno, bozkatzera pasatuko gara. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Bueno, bigarren zatia, udalbatzak kudeaketaren kontrola eta jarraipena egitea. Control y seguimiento de la gestión por el empleo. Por el pleno, barkatu. 6826, osea, 6826 2025 espedientea, 2025eko hirugarren hiruhileko berankortasuna eta hornitzaileei ordaintzeko batez besteko epearen berri ematea. Expediente 6826-2025, dar cuenta del informe de morosidad del tercer trimestre de 2025 y plazo medio de pago a proveedores. Zazpigarren puntua, 9777 2025 espedientea, Usansoloko udalari dagozkion 2025eko gastuen hiruhileko likidazioaren berri ematea. Expediente 977-2025, dar cuenta de la liquidación del tercer trimestre de gastos correspondientes al Ayuntamiento de Usansolo. Zortzigarren puntua, 2025eko urriaren 22tik azaroaren 18ra arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenen kontu ematea. Dar cuenta de los decretos de alcaldía y resoluciones de concejalías delegadas dictadas desde el 22 de octubre hasta el 18 de noviembre de 2025. Bederatzigarren puntua, galderak eta eskaerak ruegos y preguntas. Bai, erregu bat, besterik ez. Bai, erregu, bai. Bueno, el cuarto punto ha decaído y, no sé, yo creo que un poco en aras de la transparencia y visto que también nos está viendo, que es público el pleno, nos está viendo la ciudadanía, creo que sería interesante dar una pequeña explicación de por qué ha caído ese punto, simplemente. Espedientea osatzeko, atal tekniko batzuekin. Hori da jendeak jakin nahi badu, hori da arrazoia. Espedientea osatuko dugu, arlo teknikoari dagozkion, atal batzuekin. Hori da, bai. Dena den esan nahi dut, derrigorra ez dela, Osea, datorren astean, aztertuko dugu gai hau, dokumentazio guztiarekin, informazio, datorren astean dio, datorren hilean, eta momentu horretan tratatuko dugu puntua. Besterik ez badago, beste barik bukatutzat emango dugu gaurko osoko bilkura.